Egunon zioi. Aurten, urtero bezala, altxaferoa bota infinitikan omenaldi txiki bat eginen diogu altxaferoa bota behar duenari. Aurten, aurkezpena egiteko hitz gutxi behartxugu. Ikusten duzuen bezala, Juanjo dugu altxaferoa bota behar duena, Juanjo Ibarra, txalo bat zamodez. Juanjo Ibarra dugu bai. Zer erran Juanjo Ibarrari buruz? Bueno, Juanjo Ibarra Zumillako udaletxeko langilea dugu 1983 eta aurten hartuko du erretiroa. Hori da altxaferoa botatzenen arrazoia. Gu guztiok 1983tik zaindu gaituela. Hori dela eta bera izango da urten ohore hau izango duena. Eta, bueno, badeuz ere, Zumbilgar guztion izenean eskerrak eman nahi dizkigula, hainen ongi zaindu gaituelako, eta hemendik aintzinera erran nahi diguna dela disfrutatu dezala, bere denbora, eta kanpoan ikusiko dugula bere denbora librea disfrutatzen, eta bizia lasaitasunez gozatzen. Ez dugu pakean uzten. Beti ikusten dugun aldiro zerbait eskatzen diogu. Eta gero ere segurazki zerbait eskatuko diogu. Bueno, como decía, este año el honor de echar el chupinazo va a recaer sobre Juanjo Ibarra. En pocas palabras para presentarle, es bien conocido por todos. Juanjo es trabajador del ayuntamiento desde el año 1983. Ha cuidado de todos nosotros y bueno, pues desearle una feliz jubilación. Este año se jubila y nada, poco más, no me enrollo. Vamos a dar inicio a las fiestas, que tengamos todos unas felices fiestas y ya le cedo la palabra a él. Eskerrik asko. Bueno, eguardion dena, Lehenitiko eskerrik asko nola ez zenditu galari, eta eskerrik asko ere 50 bat urte hauetan herriko lanetan niri laguntzen egon zareten persona guztiei. Mila esker. Eta goen guazen bestakin. Zubildarra, gora Santibozio! Ongi pasa besta,